Arratsaldeon guztioi, entzutena. Eskerrik asko etortzearen, egin digute honezkero aurkezpena, baina horixe, gaur arratsaldean aurten Bilbozarrak antolatutako Bilbao, New York, Bilbao novelaren baitako egitarau honen barruan daukagu mahai ingurua, euskal literatura atzerrian izango duena gai nagusi, eta horretarako gurekin dauzkagu Joseba Sarrionandia eta Alain Agirre idazleak. Eta, eskerrak Bilbo Zarrari gonbidapenaren gatik. Eta pixka bat, gorko gonbidatuok aurkezteko Alain Agirre, daukat hemen, Bermeon jaio 1980an, narratiba, poesia eta gazte literaturan ibilitakoa, biltzen dara. Eta, euskal literatura... Bai, garrantzitsua. Gainera itzulpenetan eta baita ere presente dagoena, hori, pixka bat atzerrian euskal literaturak duen presentzia dugunez gaur gai, itzulpen, zure lan itzuliak aipatzeko sorta bat, gaztelaniara, katalanera, ikusi dut koreerara baita ere, anitza, hori, odol mamituak esaterako, Isael da, Martin, pentsatu duzuk itzuli zenuela gaztelaniara, ez? Erdizka. Baina esku hartzearekin, Karena baita ere, badago gaztelaniaz. Eta, hori, pixka bat ibilia beste literatur sistema batzuetan ere. Eta bestetik Joseba Sarrionandia, Jurretan jaioa 1958an, hau ere genero guztietan ibilia, nolabait esateko, narratiba, poesia, saiakera, eta pentsatzen dut izango dela, segurenik euskal idazle itzulienetakoa, gaztelaniara, katalanera, italianora sorta bat lan, bulgarierara baita ere, hori, zure lanez gain gainera hainbat antologiatan agertu zara, autoitzulpenean ere, adibidez, hilda dago poesia elebitan euskaraz eta gaztelaniaz argitaratutako argitalpen horretatzuk itzulitakoak dira gaztelaniazko poemak ere, eta hainbat musikarirekin ere kolaborazioak egindakoa ala Euskal Herrian nola atzerrian, beraz, zu ere hortik zehar desente ibilitakoa, arrazoi bat edo beste dela medio, eta itzultzen baita ere. Beraz, pixka bat heltzeko mahai inguruari, eta lehenengo abiapuntua Bilbao, New York, Bilbao liburu hori hartuta, irakurri duzuela, jakiko duzue, hori, liburua kontatzen duela Bilbotik New Yorkerako hegazkin bidai bat aitzaki hartuta, hainbat anekdota eta kontakizun batez ere literario, baina baita bestelako ere tartekatzen ditu. Eta hor kontatzen du narratzaileak nola New York ez lehenengoz aritu zenean poesia emanaldiak egiten, euskal idazlea izanik topatu zuela euskararekiko jakimin handia zeukan pertsona bat, trasteatzen ibilia zena interneten euskarazko testuak bilatzen eta desifratu guran, eta hor agerian geratzen zen alako ikuspegi exotiko bat euskararekiko, eta uste dut badela agian errepikatzen den joera bat atzerrian zuen esperientziatik nola ikusten dute euskara eta Euskal Herria beste toki batzuetako irakurleek, nahi duzu gazi zuzo, Joseba? Ni ustez, nire esperientzia nik ikusi duen abetzala normalean euskal literatura eta Euskal Herria orokorren ez dagoela mapan, ez da. Existitzen herri baten modukoa da, normalean jendeak ez du ezagutzen.
ez du ezagutzen, inundik ere non dagoen mapan, ibili barran, edozein euskaldunen uste daukan esperientzia normala, pixkate hemendik urrutu ezkero, da esplikatu behar izatea, esplikatu ezina, ze jendearen herrien katalogoan ez dago ez da. Eta anedota bat kontatzeko, nire lagun batzuei gertatu zitzaien Kuban, gero turismoagatik eta ezagutu da, baina pixkatu urteak atzera, euskaldunak bizkaino deitzen ziren, izen tradizioa bizkaino zen, eta basko bezala inok, eta batzuei galdetu zeten, nongoa ziren, da basko, eta baina espainolak eta ez, eta frantzesak eta ez, eta guen zen eliminatzen da. Eta, ez zuen ulertzen izan, eta handik 3 minututara edo burrundua zen, da gogoratu zitzaien zer eta txekoslovasko, ziren. Zain zuen, ez da. Eta ez ezagumen orokorra da, eta normalean, ezagutzen dutenean, jendeak ezagutzen duenean aipamenez Euskal Herria, bada topikoen gatik, ez da? Topiko historikoa, azken hamarkadetakoa, terrorismoarekin lotura izan da, beste momentu batzutan, beste topiko batzuk, ez da? Baina oso ezagumen azalazkoa. Eta nire ustez, Euskaldunak, gaia nire ustez oso interesgarria da, ze planteatzen denean Euskalduna nahi dugu izan, internazionalistak eta lotura hori behar dugu, munduan kolore bat, beste herrien pareko izatearena, ez da behar personal eta kolektibo bada gurea da, errealitatea oso diferentea da. Gure internazionalismoa, egon zan idazle txeko bat, arazo bera zeukana, urua zen, Pragakoa, eta Joanes Uzibi, eta, klaro, Pragan, udua, gerraren ondoren, bertan ere hizkuntzaz alemana zen, edalekuz kanpo bezala gelditu zen Europako mapan, eta berak esaten zuen harreman internazionalak zituela idazten zuen H-ekin. Harreman internazionala edo H-ekin edatzea, hori da, hinduztu eta alemanaz, ironia edolako zerbait dela, ez da. Eta, nintuz Euskaldunak, munduko mapan nahi du Euskaldun izan, aldi berean, imposibilidade, ez da. Ez gaudu delako egitura politiko onartuetan. Da literaturan ere, paradoja hori daukagu, mundura pasatzeko, ez gara pasatzen Euskaldun bezala, baizik eta espainol bezala, da fratzen bezala. Hor, mapan agartzen ez da eta esaten zenuen Joseba, han ez dala ezagutzen egiten, ez da hau. Baina esango duke Euskal Herria eta Euskara ezagutzen den leku askotan ere ez zaiola begiratu nahi, ezta? Eta, nik sentsazio hori ere eduki dut. Espainian egon izenean adibidez, ezta? Erdi prestatuta ninduan baita ere, hori bizitzeko galdera batzuei, terrorismoarekin batutako galdera batzuei erantzun behar izateko, zorionez, gazte edo, ez dakit, urte batzu diraia utzi diotena galdera iteari, baina indala pixka lehenago joan banintz, ingo ziaten, hemengo guztia egiten ziaten. Eta, niretzat importantea da, gitzulpena zari garela, pentsatzea askotan gaude noranzkoaren begira, ezta? Eta, ez dakit, iruditzen zait, onespen monko bat edo jasotzen dugula, edo sentitzen dugula mundura ateratzen bagara, ezta? Baina,
nondik ari gara kanpora irteten. Niretzat hori da klabea gehiago, ezta? Irtetea baino, nizut bueltak eman dizkiodalako honi, nondik egin nahi dudanik bide hori, eta ia izango dan txiki izateagatik konplexu bat sentitzen dudalako, orduan kanpotik onespen horren bila, edo kontziente izan da, txikituta gaudela, txikiagotuta egotea ez da berdina, hizkuntza gutxituei hizkuntzalari batek ez daukat gogoan nor, berbako edo ikusi esaten zuen, hizkuntzak berez ez direla gutxitua, baizik eta gutxiagotuak, ezta. Orduan, niretzako beste gauza bada, hori jakinda, eta hori barruan eukita, orduan joatea mundura edo berdin zaindora, ezta. Niri pasa zaidan adibidez izan da, niretzat da oso diferente izan da, Katalunian egon izanean edo Espainian. Beste leku batzuetara ere gonbidatu izan naute, baina, azkenean bizitzako praktikadatik eta gauza dugungatik, enaiz joan, orduan, zentzu horretan esperientzia gutxiago daukat. Baina bai, Espainian egon izanetan askotan iruditu zait, azaldu behar izan dut, aurkezten abilen liburua, original baten itzulpena dela. Prozesu horretan, itzultzaile bat egon dela, izan ani, zubi bat eraiki dela, baina ez gabiltzala originalaz berroetan. Eta hori adibidez, Konsoni argitaletxea ez dakite ezagutuko zuen, ari da hemengo batzuen euskarazko lanak gazteleratzen eta beste hainbat hizkuntzatatik ere bai, eta beraiek oso konplexu hori barik eta jakinda nondik nora diren esan egiten zuten eta azpimarratu, hau ez da lan originala, hau itzulpen bada. Eta, niretzat hori importantea dela egitura politiko onartu batean bizi ez garenez, kontzientzia horrekin joatea ez da. Bai, azkenean gure egoerak eraginda batzuetan etxean bertan, etxetik hurbil topatzen dugu atzerririk gogorrena ez, eta egia Joseba esan duzunaren aritik askotan gu izan behar izaten garela azaltzen dutenak Euskal Herria zer den ere, orduan nolabait bihurtzen gara ia, enbasadore edo pixka bat, esan duzu, aipatu duzu konplexu hori batzuetan ateratzerakoan, Joseba nola bizi izan duzu hori kanpoan aurkeztu behar izatea, nondik zatozen gure herria. Konplexu hori landuta batean. Konplexu hori datorkigu, kolonialismo kultural batean egoteagatik, eta prestigiorik gabeko hizkuntzan, ez da? Orduan, ez dakit. Hetero ez garenean munduan gauden moduan, ez dakit, autista zarenean neurotipikoz inguratutako areto batean zauden bezala, eta bar, ez da? Kanpotik datorkizu bortizkeri hori, baina zuk zeuk ere zeure lan atiten duzu, ez da? Eta orduan niretzat importantea izan da, nik alduan enean nire ganako, edo nire hizkuntzarekiko, edo nire literaturarekiko, edo gure horrekiko konplexu bat desglosatzea, deskorapilatzea, eraistea, eta kanpoan nagoela, violentzia sutil horiek gertatzen direnean, zehoztelan, igual beti ezin izan dute erreakzionatu, baina prestatuta joate horretarako. Baina oso sutila da, eta onartuta dago. Esan nahi dut, aurkezpen horietako batean,
ez dakit, gaur egun, ez da zalantzan jartzen, oraindik bai, baina esan dut, ni emakume izateagatiko, ez dakit, inkluso orain edukazioz eta zuzentasun politiko gutxieneko batengatik, emakume izateagatik edo ez hetero izateagatik edo esango elitzaidakena, esan alzaite euskaldun izateagatik. Ez dakit zelan esan, lortzen. Bueno, oso gauza sutileak direla, ez ditugunak askotan identifikatuta eta konplexuan nago, baztan ere matizatu nioen, ez dago darako ez aleuki dola, baina desere kontzorretan ari nahizen hori. Ez galdera zen, zuk nola bizi duzun izatea Euskal Herriaren edo Euskal Literaturaren ordezkari kanpoan, ea nola baiteko komplexurik datorren ze, narratzaileak Bilbao, New York, Bilbao aipatzen du esaterako nola Euskal literatura nahiko tradizio pobreko literatura bat denez, eta ez daukagun esaterako poema epikorik gure inguruko hizkuntza handiek daukaten moduan, ulertzekoa den bezala, eta orduan, askotan ezinezkoa da parekatzea hori beste hizkuntza batetako literaturekin. Hori suertea izan dut eta ez naiz izan, urte askotan mintzat, 40 urtetan naiz izan euskalduna. Ez espainola, suerte itzak izan dut. Espainol karnetik zerabetzearekin, hor askoa jugueto sentitu naiz, psikologikoki, eta euskaldun moduan ezin izan naiz aurkeztu, eta euskal liburuak ukin ditut etxean ere armario batetan gordeta, eta orduan, ez naiz zeren ordezkari izan, ez? Eta literaturaren niretzat izan da, idaztea, gela bazar batean, hizkuntza, ez zegoen inguruan, ez zegoen hizkuntza batean. Eta, ikusi dut aldaketa handi bat, nik ezautu nuen euskal literaturarik horretik, laurogei arte euskal literatura zan daiteke zala existitzen, euskal idazleak berezi batzu ziren, Gabriela Aresti eta Jon Miranda eta tipo arrarroa. Eta besteak idazten hasi ginenean, konflikto egoera batean, debeku egoera batetik entozen etori, euskal literatura instituzio ezala zen existitzen. Eta orain bai, orain itzuli naizalean bai, eta niretzat oso arraroa da, lehen idazten zuena, idazlea zen zensuratzen ziotenako, edo ez dakit, arazoa zuenako, edo orain badago instituzionalidade bat, eta hori niretzat oso gauza arraroa da, ez dut ondo ulertzen baina. Eta bai, badago gaur egun ordezkaritza moduko bat, idazleari eskatzen zaio, idazteaz aparte, gauza egitea. Ni hori nago hemen horren itzeiten duen, gauza arraroa da. Eta bai, eta jendea egun konbar da telebistara, edo konbar da konpeitera, eta egoer hori oso ez dut ondo ulertzen, eta berezia da, ze euskal literatura eta euskal idazle nahi dute, edo euskaldunen nahi genuke, Frantziak edo Portugaldek edo Italiak dituen erakundeak, instituzioak, eta pixka dagoen munduan, dagoen ordenarekin homologatu nahi dugu. Euskal literatura
nahi nuke homologatzea beste literaturarekin, idazle izatea homologatzea, baina, ni ustez, evidentea da, idazle frantzesa izatea eta idazle euskalduna izatea bi gauza guztiz diferenteak direla, idazle frantzesa badauka danok dakiguna eta dauka paper bat, eta gu hiltzen ari den edo erdi hilda dagoen edo dependentzia situazio larrian dagoen hizkuntza batekin ari gara lanean, eta gure instituzio politikoak edo, analizatu behar dira ze neurritan diren autonomoak, ez? Guk idazle bezala gure autonomia indikatzeko eta literatura bezala orduan, nire ustez euskal idazlearen papera oso komplikatua dela. Nire ustez gaupe ez dugu analizatzen, igual hori egin beharko genuke, hori zein dan benetan gure egoera, eta, esaten digutenez, dena normala dela, eta bizigaren egoera normala dela, asumintzegu normala dela, eta normal baliz bezala bizigara, baina, hau konzeptu bat, diglosia erabiltzen da, gure bilinguismo eta linguismoa kalifikatzeko soziologo eta politiko esaten diglosia dagoela, eta asimetria eta botere politikoa, eta hori, nire ustez gu terminoa pixka bat aldatu eta nire ustez esan daiteke eskizoglosia baten bizigarela, bai simetria eta hori ikuspegi politikotik, baina badaukagu euskaldunek identitate problema bat, eta gainera gure auzokoak eta monolingüeak ez duten azta, eta euskaldunek badaukagu eskizoglosia arazo bat, eskizofrenia deitzen dana individuetan gizartean, nire ustez, arazoa ditugu analizateko nire liratekenak. Nik eskizofrenia hitza azpada igual lenukela ikuspuntu kapazitista ere konturekin ezagun, enukela hola erabiliko, baina bat zentor Joseba Milionarekin, eta askotan hori geuk ere barneratzen dugula, normalizatuta daukagula violentzia hori eta geure buruari eragiten diogula. Eta homologatu gero esan duzu eta nik baukat eduki izango sensazio hori, imaginatzen nabilela hola deskubritzen adarbakarrak existitzen direla, akibodanok existitzen direla, baina beti egiten duten galdera da zergatik ez duzu idazten gaztelaniaz, ezta? Eta behin ez dakite erantzun nion edo ez dakite horren aurrean, ez dakit zuri tokatu zaizun galdera hori erantzutea, baina ez dakite zelan prestatu erantzun hori, eta behin erantzun nion horri eta bigarren galdera etorri zitzaidan bueltan, esan nahi, bestea erantzuteko erdi prestatuta nengoen arren, bigarrenak harrapatu ninduen apur bat enun espero, eta galdera zen, baina baldin badakizu gaztelanez zergatik ez duzu zeuk egiten zeure liburuaren itzulpena, ezta? Esan nahi dut, gaztelanez ez baduzu idazten, ez dut hori ulertzen, ezta? Behintzat, itzuli gaztelaniara zuk zeuk, ezta? Holako homologazio moduko bat lortzeko edo. Eta askotan ez dakigu zergatik dagoen hori txarto, ez dakigu izendatzen edo seinalatzen bortizkeria edo zer den
keren gaiten diguna, baina gorputzean sentitzen da batzuetan, zehuzar, ezta? Torri bueltaka gero konturatu nintzen, simplea dela, ezta? Hizkuntza handi eta botere dugun batean idazten duen idazle bati, ingelesez, frantsesez, gaztelaniaz idazten duen bati, besterik gabe hori ez diote galdetuko, inoiz, ezta? Eta guri zergatik ez duzu gaztelaniaz idazten, ez bakarrik kazetariek, institutuan bertan, irakasleren batek edo bestek ere bai, horri ez diozunean erantzuten berak nahi bezala, insistentzia horrek beste zutiagoak diren beste berba batzuk ere baditu. Orduan, monogazioarekin lotu nahi nuen, nik sentitu dudalako, suspenditu dudala, monogazio horretan. Agian galtzen dugu perspektiba edo kanpotik zaila da ikustea zer suposatzen duen euskaraz bizitzea, euskaraz bizi nahi izatea, euskaraz idaztea. Eta egia da, Joseba esan duzunaren aritik, galdera interesgarria dela ez idazten dugunok, noraino idazten dugun euskaldun izan ahal izateko, noraino euskaldun garelako zer idazten dugun gauza, motibo bakoitzaren ondorioz eta helburu bakoitzari begira. Baina pixka bat aurrera egiteko eta gehiago zuen lan propioei edo zuen kasu propioei begiratuta, jakingura nuke ea lanak aurkezten dituzuenean atzerrian izan aurkezpenetan edo jakinik zuen lanak beste hizkuntza batzuetan eta atzerrian presente egongo direla. Zer bilatzen duzue lan horiek beste toki batzuetan, beste sistema literario batzuetan ematean, euskaraz aurkezten dituzuenean bilatzen duzuen gauza bera da? Ez dut interes berezirik izan erderaz ateratzeko, ez? Nire ustez, nik idazten dudana, idatzi dudana bintzat, lehenengo 15 urtetan, 20 urtetan, nire helburua zen lenguaje literario bat sortzen laguntzea euskeraz. Nire ustez, helburu horiek espainolera itzultzea ez du merezi. Nik ez du bat interesik izan erderara itzultzeko. Eta momentu batean, 2000 mende honetan idatzeko liburu batzuekin, gogoeta politikoa, politika analizi politikoa eta ideologia mailan interesatu zait komunikatzea, baina nire uste liburu diferentea izan da. Nik esplikatuko dut liburu konkreto baten itzulpenaren historia. Moroen gara Beroño artean nik idatzi nuen preokupatuta bizi genuen egoera politikoaz eta nire ustez nora ez ideologiko arduratuta. Orduan, aldi berean, nire ustez bizigaren kontestu mediatikoan imposiblea da zein eztabaida politiko hori eta liburu irakurte ezin batean sartu nahi izan nuen liburu batean. Asmoa ere pixka kontra esan porra nahi nuen idei buruzko debate bat eta liburua bat egin nuen pesak egiteko, 5 kilo gimnasia egiteko. Nik ezagun zuen lagun bat bukatu zuena, Izango. Baina, azken baten, erabaki zuten itzultzea, ez berez liburua irakurtzeko zaila zen, itzultzeko eskolan zen.
baina egon zen polemika bat, eta hori gobernua, eta tonteria pilo bat egon zen, basarik eta batekin, eta hori, orduan editoreak erabaki zuen itzultzea, orduan itzultzea planteatu zireten eta hasi zirenean itzultzen. Nire ustez liburu diferentea idatzi behar da. Zerratik, literatura ere, edozein mezu linguistiko da norbaiti esplikatzen diozuna. Nirakit gauza bat, beste norbait, entzule baduzu, mezu bat bihartzen diozu, eta zerbait esplikatu, ez dio gauza bera esplikatuko nire amari edo nire beratzi urteko alabari. Da ez diot politikaz gauza bera esango nire auzokoari Durangon edo Finlandiako tipo batik, gauza diferenteak esan behar dizio. Eta orduan, ni behintzat edo moren liburan naukan irakurle hipotetiko euskaldun bat, eta debate politiko bat egiteko, eta ideak zerrateko gogo bat, eta itzulpena hasi zirenean, Javier Rodríguez izeneko mutil bat hasi zen itzulpena egiten, oso itzulpen liberala, da hasi zen atalez atal bidaltzen, da nire ditzen nuen, ez esaten nuen, agar hau esan diot, nire Durangoko UPV-ko universidadeko persona bati, baina Espainiako interlokutorea imaginatzen dudan edo Argentinakoa beste bada. Orduan nik gauza diferenteak esan behar dizkio. Eta orden hasi nintzen, mutil honek idatziala berri idazten. Eta, bueno, aldatu, pasatu nuen urte bete, bakarrik ezera. Eta itzulpen espainolak ditu, hasteko 200 orrialde gehiago. 200 piko orrialde gehiago. Ez tontoa denako, interlokutor espainol baina gai nire interesatzen zaizkidan gaiak esplikatu behar direlako, adibidez, harenak egin duen galdera, Euskaldunak zerratik egiten dugun euskeraz, guk ez dugu aipatu beharrik. Horretan insistitzea izango litzateke guretzat redundantzia bat eta gauza bat, baina amerikano bati, tradizio imperialistako kulturako jendeari esplikatu behar diozu. Eta estereotipo pila bat dauka kontra ulertzeko, eta ordan esplikatu behar diozu, ez bera txarra dalako, ez gaiztoa, ez tontoa, ez zer, baina esplikatu behar dira, bera beste esperientzia vital bat izan duelako, eta estereotipoa dira tankea baino fuerteagoak, eta estereotipo kontra egitea sosaia da. Nire ustez itzulpena bentsat ensaio politikoan eta hori espainolez nire ustez beste liburu bat egitea da gaiak diferenteak eta fikzioa, nik ez dut bat interesi fikziozko nire lanak publikatzeko erderaz, inglesera, Shakespeare, Steinbeck, hizkuntza horretan eginda dago dena. Orduan, ni ari naiz, nire ustez Euskalduno daukagu egiteko geure hizkuntzarekin. Egiteko daukagu lan handia oraindik. Baina nik, baliteke Euskal idazleak egotea aportatzeko gauza asko dutenak beste hizkuntzan ere. Nik ez dut uste. Horten itzuli badute, nire itzuli dute lagun izoztua alemanera, eta jente asko bezan dit, zeguna hori, baina ustez da Raúl Sailik.
Rauserikek egin zuen itzulpena, eta Rauseriken gauza izango da, pentsatzen duen. Ez da esateatik, horan sinisten dute. Ni ustez, nik literatura espainolari eta frantzesari eta inglesari zitiote ez dut zer aportatu. Igual kontatu dezaketik gertaeraren bat ezagutzen ez dutena, baina momentuz ez daite fikzioa egin dut normalean, fikzioa, eta orduan ez dut uste horregatik ez dut izan interesik Hala ere, horrekiko harremanean, edo baita ere sentitzen duzu idazten duzula euskal komunitateari eta euskal kulturari begira, edo badago beste agian asmo bat izan daitekeena. Ez horren beste euskal komunitateari begira, baina mezu komunikatibo hori edo prozesu horrengatik sentitzen dut ohorea itzulpenekin, ez da? Pentsatzen duzunean, beste gorputz batzuetara ere ailegatu dela edo ailegatzeko aukera eman zaiola, baina alde batetik, ideia eskauzko dugu eta ere pentsamendua oso arbola baten antzeko da eta erramak eta korapilatzen zizkio beti. Nire, bai pentsatu izan dut ez direla oso nireak itzulpenezko testu horiek. Nahiz eta razionalki eta eduki aldetik eta hor dagoen sentitzen dut distantzia moduko bat, arrostasun puntu bat, ez da? Ez txarrerako bakarrik, batzuetan bastakit norbaiteko zenk irakoretan zuk idatzen zuen, ez dakit, ez dut sentitzen. Niretzako konturatu naiz euskera idaztea, euskera ez da bakarrik baliabidea, hor badago zer fusionatzen dana testuarekin, idazteko prozesuarekin, neurekin, torun ez da bakarrik tresna bat. Eta konturatzen naiz, ni oso urdurik jartzen naizela, itzulpenekin. Hasteko eta bat, munduak ez dauka horrepesteko interesik ni hainbat hizkuntzatan entzuteko Joseba Sarreren dira bezala. Eta baina, nik ez daukatik esan, ez dut orain arte interes gehiegirik euki itzulpenak lortzeko. Ez dakit, nahikoa daukadalako igual mundu zati honetan bizitzarekin, abioi hartu eta ez dakit nora joaterekin. Ez dakit, gainera, hemen ari gara, idazteaz eta itzulpenaz, guztiz, ez dakit, ekintza isolatuko alira bezala. Esan nahi dut, lehen esan du Josebak, ez da, idazle izatea gaur egun da, hemen zuen aurraren egotea, telebiztara joatea, sare sozialak eukitzere bai, ez dakit Joseba Instagram hain duzun. Dinot, igual, niko indala igurtik nabar eta epa. Eta... Jontzei. Diferentea dela, idaztea edo idazle izatea, ezta? Eta nik txiki-txikitatik nahi nuen idatzi. Eta idazle izatea, ontsa zinez ikasten, 10 urte eta gero, ez dakit. Eta horrek eskatzen du itzulpenak eta argitaratzen dizutena, eskatzen du joatea eta egotea eta egitea eta jakitea edo nahi izatea egoten, eta ez dakit, nik nahiago dut, egin esan, nire katuekin eta landarekin etxean. Orduan, ez dakit horregatik da, edo ez dut bilatu izan asko, eta, sortearen eta privilegioaren arteko nasketa bat dala suposatzen dut, atea jo izan diatela, esateko Isa Hilda nahi dugu argitaratu gaztelaniaz, Martin Ipuña, bastakit eslovenieraz, koreeraz, besteaz, izan orduan, sortea. Bai azken eleberria, bai nahi nuen argitaratzea beste hizkuntza batzuetan,
Eta hor adibidez topatu nuen, zelan gurean askotan autokritika bat egin dugun, askotan aipatu izan da, ezta? Itzulpenak ez daukala zertan izan behar lehenengo espainoletik pasa eta gero beste hizkuntza batzuetara, ezta? Zergatik ez pentsatu beste hizkuntza batzuetan. Zergatik gaude atzo Arantza Bizkaiarekin, eta esan zien, beraiek beraien belaunaldikoak lehenagoa Parisera begira zeudela, eta orain gehiago dela Madrilera begira, eta lotzen dut, entzun irakurri izan dudan autokritika horrekin, ezta? Zergatik izan behar du espainolak beste hizkuntzetara iristeko zubia. Konturatu naiz, azken eleberria itzultzeko ahaleginetan, alas eskatu diatela niri. Eta hainbat agentek esaten dizute, lehenengo espainolez, esaten genuen homologazio hori lortu dezala, eta ja gerokoak. Espainolera ez bazara iristen, ez zara ezer, ezta? Orduan, biztelan ari garen hemen batzuetan romantizatzen eta politikotasun bati eutsi nahian edo gauzak beste modu bat ere egiten, baina kanpoko bateak itxite badaude ere, ezin da, ezta? Orduan hori, eta gero nire kasuan, ez da. Espainola askotan baita ere zu hizkuntza moduan erabiltzen denez, gero frantsesera itzultzea askoz zailagoa da, orduan baita ere hor badugu menpekotasuna eta gainera beste alde batetik baikota. Bakiz esan nizuen, itzulpenak urduri jartzen nahuela, ezta? Eta ze bada, nik idazten dudanean niretzako importantea da, bai, ze gerroa erabiltzen dudan, eta hitzen musikari jarraitzea, eta orduan iritsi zain, ez dakitzu zer gozun, horretaz ikasi duzu, baina zailagoa da itzulpena, ez da? Formak ere zentzua edo esangura daukanean, ez da? Hautatzen dituzun hitzek ez dutenean bakarrik eduki, ez dakit, ideiak, ez dituztenean bakarrik ideia batzuk transmititu nahi edo kontatu nahi, baizik eta modu batean hitzek daukatenean hitzak daudenean aukeratuta kolore batengatik, ukitu batengatik. Eta gainera dagoena oso lotuta norberaren hizkuntzarekiko esperientzia pertsonalari, ezta? Eta nik uste gainera askotan itzultzaile edo begiratzen diozunean itzulpenen nolakotasunari konturatzen zarela askotan literatura itzultzean ere ahaztu egiten dugula formak duen garrantzia hori, ez? Idazlea oso kontziente da, esango nuke, kasu gehienetan hautatzen ari den formaz eta hizkuntzaz, agian batzuetan baita ia edukiaz baino kontzienteago, edo behintzat arduratuago, eta gero hori nik uste itzultzaileok askotan ahazten dugula edo oso tematzen garela zaintzen edukia. Behintzat ezin da literala izan itzulpen, ez da? Hor dagoelako komunikazio xede bat, eta baina fikzioan ere hitzak semantika zaratago asko esan nahi dutelako, ez da? Hitzak barkatu. Eta bai pasa izan zait, hori, adibidez, konturatzea itzulpen batek ez duela funtzionatzen. Askotan ez dakizu esaten zergatik, baina zer falta da, ezta? Oso gatxe iruditzen zait, itzulpen batekin asmatzea, ez zeko esan duzuna, ezta? Ez da literala, iruditzen zait teknika handia behar dela, eta ona, ezin bestekoa da hori, baina teknika ez da nahikoa. Euki behar da baita ere sormena, ez dugu esan duzuna, apur bat idazte ere bada itzultzea. Eta esango nuke, hirugarren gauza bat ere behar dela. Eta da, testuarekiko atxikimendua. Eta kuriosoa da, eta hor hemen zabaldu genezake eztabaida hau azkenaldian egondan, ezta? Andrazko idazle baten testua ondo ulertzeko, ondo itzultzeko, itzultzaileak Andrazkoa behar bizan, esperientzia vital hori uki behar du, ezta?
oso interesante egiten zait, eztabaida, eta baina inkluso esango nuke, oso zaila dela aurreikustea nork itzuliko duen ondo testu bat. Eta pasa zait pentsatzea, honek iruditzen zait oso teknika ona daukala eta sentiberotasuna eta sortzaile dela, baina gero zer dago batzuetan ez dakit, hau baldin bada originala, itzulpena galditzen da, klak. Guztiz gai txarto galditzen, baina klak, ez dakit, desenkajatuta bezala ez da. Eta igual, itzulpen guztiak dira originalaren gainean superposizioan dauden, elkarren gainean dauden kopiak eta, ertzak igual apur bat gorago, berago, ezkerregago, ez da, baina behintzat ez da egon, klak, ez da gizela esan. Eta idazlekiden artean, bai, apur bat zehazteko uste dut nahiko abstraktu ari garela, ez dakit daukasun. Normalean hori gertatu zaizunetan, ze izan da batez ere hizkuntzari begiratuta, tonuari, edo ez dakitari deni. Hizkuntza ez korrektoa, baina falta zitzaiola ez dakit, edo taupada, edo ez dakit. Eta hau idazlekide batzuekin komentatu izan dut, ez da? Ez holan mikro baten aurrean, baina bai taksia konpartitu dugunean, ez dakit nora joateko ez dakit zeitzali batera eta ze zaila da, nik uste gainera eskatzen duela askatze bat eta beste persona baten eskuetan usteak zuk sortu eraiki duzun animalia hori, ez da? Eta ez da erraza, ez da simplea, ez da zuri bat berez egiten dana, teknika hon bateki, ez dakit. Hor badago nik uste magia puntu bat, ezin dana aurre ikusi, asmatuko da, edo ez. Ja, ipatu duzu, hori... Ja, orduan autoitzulpena hori ez eskoa. Joseba, zu itzultzen aritu zara, baita ere autoitzultzen, ez dakit. Itzultzaien bertsioak egiten. Klar, bai, aipatu dugu itzulpen guztiak direla bertsioak. Bai, a ber, euskaldun moduan, euskal gizarte moduan, euskal kultura moduan, itzulpena da beharrezkoa. Duela 40 urte, beharrezkoena. Ze behar genuen homologatu beste literaturarekin, eta behar kultural bat genuen euskal literatura sortzeko eta homologatzeko parekoekin. Ni ustez hori lortu da. Esperientzia izan dut Ana Unibertsitatean, hiru urte, klase ematera laugarren urtean, laugarren urteko literatura hispanikoa deitzen zen asignatura, laugarren kursoan, eta literatura periferikoak egin. Hispanikoa eta periferikoa, izenarekin sartu zen euskera eta katalana eta gallegoa, ezta? Eta idea zen, jendeak irakurtzea euskal liburuak espainolez, eta gero komentatzen. Nio konturatu nintzen, oraindik euskarara etorri gabe, euskal literatura, gure konplejoa txinegoa zen, euskaraz idazten genuen, txaputa bazala, hori sinestarazten ziguten, etengabera batean edo bestean. Ni konturatu nintzen, Ana Unibertsitateko ikaslei eman, bakoitzari novela bat, Alain Agirreren 2 novela zeuden, Katizar Agirreren beste 2, nik lortu nituen, PDF formatuan lortu nitueneak, ja COVID-a... Zerrien abizan barritaletxeari. Bai, apurtuak ziren. Bernardoren beste liburu, Arkaizkano, Eide Rodríguez, 24 liburu. Eta, ikasle egin zuten itzelezko gero eurek klasean presentatu behar zuten liburua, komentatu eta baloratu
Eta ni harrituta gelditu nintzen, egin zuten lanarekin. Eta denok rekonozitu zuten, hor erabili zituzten testo guztiak, eta bat salbuespen batekin, 24 liburutatik, salbuespen komentari izan zen flojoa azalatu, baina bakarra, baina, esan literatur homologatu bada erderara itzulita ere, ezta? Osea, beste nepareko literatura dala, kulturatu nintzen, konprobatuta, eta lau irakurketaren bidez etorri. Nik euskal literaturaren arazoa ikusten dut beste, eta niretza da arazo euskal metafizikoa, egia da itzultzen direla liburuak, eta alde batetik beharrezkoa da itzulpena, da importantea eta ezinbestekoa, ezta? Da aldi berean, nire ustez euskaldunak daukagu arazo bat. Eta da, jende guztiak hitz egiten du aniztasunari buruz, hizkuntza bat baino gehiago jakitea oso ona dela, eta hori, eta gezurra dela diskurtso guzti hori, ezta? Gure kasu praktikoan, hemen bilingueak eta kultura aniztasuna daukagunak adibidez urruna gogoan gabe geu gara. Eta euskaldunek galdu dugu gauza oso importante bat edozein hizkuntzetan, eta da monolinguismoa. Edozein kulturaren gunean eta kultura hori markatzen duena, hizkuntza markatzen duena monolinguismoa da. Hola izan da mundu guztia. Kultura nagusia monolinguak izan dira. Naiz eta intelektual oso gutxi ausartu esatea, nik bakarrik irakurtzen dut hizkuntza batean. Baina hemen, idazle gehienek bakarrik idatzi dute hizkuntza batean. Eta irakurri dute hizkuntza batean. Gutxi izan dira, baina idazle frantzesak, etortu zuen nik sekula ez dut irakurri liburua, espada frantzesez. Eta universala naiz, irakurri dut mundu guztiko literatura frantzesez. Eta nik ezagutzen ditudan idazle espainol guztiek, lehitzen dute bakarrik espainolez. Eta ezagutzen ditudan idazle italiano gehienek, irakurtzen dute bakarrik italianoz. Ezagutzen dute idazle kubano guztiek, lehitzen dute hizkuntza bakar batean. Eta euskalduna daukagu egoera bat, koloniala, goiti bera, soziologia ikasi nuen, sartzen ziguten buruti bera, da sinistu genuen, kolonia izateko berzela egon itxasoa bitartean, da gazia esaten zuten, berzela zerbait, gure situazioa, lehina izan duen, koloniala da. Eta, klaro, gure itzulpen gintza beharrezkoa izatea, unibertsala izateko, problema bat. Euskal idazleak eta euskaldunak etengabe gaude behartuak bizimodu kotidianoan, baina literatura egiterakoan bi hizkuntzatan, hizkuntza geure hizkuntzan eta hizkuntza kolonialean egiten. Eta orduan, klaro, nire ustez, itzulpenaren konzeptu positiboa eta hori ezin da apartatu horretatik ez da. Eta orduan, niretzat itzulpena oso guten, esaten badet, itzuli dara, oso ondo. Da aldi berean, kultura moduan, ni hemen joan nintzenean, oraindik baserrietan, basergoen mendian, baina euskaldunak bizi ziren. Orain, Euskal Herri osoan hirietan ere bizi gara, baina ez euskaldunak, dena gara erdaldunak, batez ere erdaldunak, eta mantentzen dugu euskera horratu moduan, ez da. Eta orduan, ni kontestu horretan, iruditzen zait oso importantea, konturatzea realitate global horrekin, ez da. Horrek ez dut esan nahi ez dela itzuli behar.
baina bai, oso importantea da literatura homologable bat egitea, deitzun daitekena eta intereseko izango dena mundu guztiarentzat, da aldi berean behar dugula errekuperatu monolinguismoa ez digut utziko. Ez da, konstituzioak esaten du espainola obligatorioa dela. Eta beste ez. Orduan monolinguismoa ezin dugu. Baina literatura, konturatu beharko genuke, literatura batek monolinguismoa beharrezkoa duela. Eta bestea, mentalidade kolonizatua dela. Takit, zeharinez itzulpenaren alde, ematen du kontra egin zela. Itzulpenan aldean inaiz, alde bi ideak esatean, ez da? Baina markak. Esan nahi du, Euskaldunek hori monolinguismoa falta dugula, eta unibertsaltasuna euskeraz bizitzea imposible egin digutela, eta integrazioa Espainiako merkatuan, ez da internazionala, bizik eta Espainiako egitura horietan morrontza forma badela, ez da? Eta, gaurko gaia dena denez eta jarriko behar dugu itzulpenari behin. Hain galdera bat, igual ez dago okit, ez da? Ba. Zela, esan duzu Joseba, bertsioak dituzula beste batzuk itzultzen jarri zaren, ez da? Beste idazle batzun obrak. Hori jazelare bizi izan duzun. Ia, ze horre pentsatzen itzultzaile modura ere eukiko dela sensazioa beste nonoren etxean zabiltzala sartzen, ez da? Edo... Nimentzat itzulpen, hori esan dut, gaztetan, hiru eta hamarreko hamarkan nire gazten hasi nintzenean, ni sentitzen nuen ez zegoela euskal literaturarik, eta bazeuden idazle batzuk, Areste, Jo Mirande, sortu zutenak linguistika deitzena idiorektoa, lenguaje literario individual bat esateko. Eta falta zen euskera batua, oraindik ez zegoen, 80tik aurrera eraiki zen, eta gu falta genuen lenguaje literarioa. Niretzat drama bat zen. Euskaldun moduan geneukan arazo handiena, politikoa ere hori zen. Eta kontestu horretan, literatura sortzeko momentu horretan imposiblea zen itzultzea obra literario normal bat. Proustena edo Bovary edo imposiblea zen itzulpen bat egitea. Ez zegoelako euskera baturik, ez genaukalako estandar bat, ez da. Eta orduan, kontestu horretan, denok hasi ginen itzulpenak egiten, baina ez genaukal lenguajerik itzultzen. Ez genaukal registro hori. Nire ustez, euskal itzulpen gintza, 80tik aurrera eskola bat sortu zen orduan baiten, eta handik 15 urtetara hasi ziren itzulpen ederrak egiten. Orduan, nire ustez, nik egiten dituen itzulpenak hiru eta hamarrekoa, txakuzilak ziren. Aldi berean nahi nuen, frantzesan, nire frantzesan justo nekien, edo inglesa, justo. Orduan, edo poesia txinoa, versio espainoletik, edo Ho Chi Minen poesia frantzesetik. Zehaten nintzen itzultzen, nire ustez txakuzilari pertsioa, zuki gulertzen duzun itzultzen duzu. Itzultzaile teknikoki txapuza bada. Momentu horretan, itzulpen original bat, itzulpen kreatibo bat, ez? Eta, Euskaldunen nire ustez, orduan ikusten zurit, eta orain beste egubera arazoa da, korrontearen kontra egin behar ditugu gauzak, eta alduguna egiten dugu, ez da.
nik orduan itzulpen hori buruz pentsatzen da, hori itzulpen kreatibo horiek, bueno, Euskara txikia izateari esker, ez ziren konturatuko egileak, zetxaposteroa ziren? Euskara txikia izateari esker, ez ziren konturatuko egileak zetxapos eintzen numeraien lan ez dizuten bronka egotak. Bai, eta kantu bloke zuen. Bueno, eta beste norantzkoari pixka bat eduta berriz ere, ez dakit aritu zinenean, bueno, euskal literaturan pentsatzen dut, nahiz eta bilatzen dugun gero eta anitzagoa izatea baditugula hor klixe batzuk, edo, bueno, beti dena nahi genukeena baino errepikakorragoa eta inertzia batzuek zeharkatzen gaituzte, ez dakit esaterako egin zenuenean ikerketatxo hori zure ikasleekin, edo alainezu, bagian zure esperientzian kanpora jotzaldean edo irakurtzen, ez dakit, irakurri duzu inoiz euskaraz itzulitako libururik erdaeretan, esango zenukete badagoela euskarak edo agian euskal kulturak erdaeretan hartzen duen soinu edo ezaugarri berezirik, ez dakit ulertzen den galdera pixka bat abstraktua, baina... Testoa berak. Bai, edo agian zerbait atzerriko jendeak edo euskaraz irakurtzen, euskaratiko itzulpenak irakurtzen dituenak, identifikatzen dituen halako ezaugarri komun batzuk. Nire esperientzia hor Habanako Unibertsitatean, 24 libururekin, liburu asko, nire ustez, irakurri zituzten txekoak balira bezala, edo finlandesak, edo amerikan, edo kanadientzak. Irakurri zuten testo markatu gabe bat bezala, eta nire impresio izan, nire uste izan zen demonstrazioarena, liburu uste hori, homologableak zirela, eta literatura ontzat hartzen zutela. Inor ez zuen planteatu inor ez planteatu identidadearen, hizkuntza originalaren problema. Nik, maitasunezko gutunak idazten dituenean, nera bezala, oso regantzikoa. Nire ahotsa gaztelaniaz, eta batez ere gai batzuen inguruan, osito eta egiten zen. Sentsazio hori eduki nuen, nire poema liburu bat, etzan gainera, etzan maitasunezkoa. Sentsazio hori eduki nuen, Espainiako sarietara nintzen dira, nintzen zen. Sari nazionalera hautatu, finalista edo joan zen, eta orduan itzuli behar zen, gaztelaniara. Eta oso txartago horretu zen, baina txartago bai. Eta aldiz, Amaia Gabantxok, ingelesera eroan zuenean, esan du, hobea ematen du. Eta hor uste dut, lehen aritu gara itzultzaileaz, ez da? Ez dezagun kriminalizatu itzultzaileaz, askotan hizkuntza kontua ere bada, ez da? Segun ze gastatuta dauden hizkuntza horretako berbak gai baten inguruan, edo ze dimensio hartzen duten, testu egin daiteke gordindu, edo gehiegi gozotu, edo orduan, hortik dator nire neurosi hori, eta neurosia gainera esan dezakez, gorpuzten dut, neurosia, ez diote konotazio negatiboarekin, urduritasun hori beste hizkuntza batera, beste baten eskuetan pasatzen, edo nire eskuetatik pasatzera orduan. Ziruditzen zait hor gehiago dalak
kontrolatzen ez duzuna, kontrolatzen duzuna baina. Eta beste zure galderari erantzunez, ia irakurri dugun euskaraz sortutako libururen bat erdaretara pasa dana, nik gaztelaniaz bakarretako mokolan jarioz irakurri. Baten bat bai, eta, bueno, ez daukat gogoan ondo, sentsazio ona, espero nona hobeto, baina bitu daukat jakin handia, basa, Miren Amorizaren basa, bai, eta zelan. Nire gustatu zitzaidan. Baina hori, sentsazioa beste liburuaz. Bai. Baina, pixka bat pentsatuz baitaren nola jasoko den hori kanpoan, hori. Baina, bai, iruditu zitzaidan balio handikoa, baina hori, sormenetik dezente izan behar zuela nahi da ez. Ez dakizu ezagutzen duzuen, basa, Miren Amorizak idatzitakoa. Bai, eta Miren Amormea behitzen dira. Bai, karo hor, hizkuntzak forma aldetik gauzak esateko moduak importantzia handia dauka. Eta hor esaten genuen, hau zelan eta gainera, euskaraz, ez dakit oin azaltzen, ez dakizu jakin gozen duken esplikatzen. Zergatik ez dakit zurpena zaila. Apur bat pantza dugu horrekin bezalan. Bai, hizkuntzak daukalako benetan tindu oso zehatza, bai, eta pixka bat aldentzen dena, estandarra da, beti ere euskara batua da, baina da euskararen batuaren barruan oso aldaera zehatza, hori pixka bat sortzen duena, esan duke mendebaldeko euskara moldatua batura. Hori pasabazan gaztelania estandar batera, novelak galdi mozuen indarra, ze hor novel horrek beste indargune batzuk ere baduzka, baina indarra transmititzen du asko euskaren erabiltzeko moduarekin. Karo, eta hori izan, eta nik uste asko okin dugun larik eta hori izan, guazen irakurtzera pasa, nire esan diate, oso zaila ematen zuen itzulpenak, eta Miren Amormea ekin duela, eta benetan lortu duela, eta Miren Amormea bada nik uste idazlea gaztelania azbe bai, ez da? Naiz eta... Bai, nik pixka bat, eta pantza de burro, ari da hori hizkuntza pilo batetara itzultzen. Eta baina ustelan izango da, pantza de burro irakurri zuen. Eta iman, klaro, konturatzen zaret ez da, hori ez dakite itzultzaile horiek oso txarto pasatuko zuten. Joan den ekainean aurkeztu zuen nire ezagun batek bere itzulpegintzako ikasle batek bere garrala proposatuz nola itzuli pantza de burro euskarara. Hori beste maiguru baterako. Nik uste dut, hain zuzen ere, nire impresio hori basa beste liburu bat zela gaztelaniazko itzulpenean asko datorrela aipatu dugun hizkuntza bakoitzaren soinu horren ondorioz, agian basa niretzako euskaraz oso hurbileko hizkuntza bat izatetik gaztelaniaz igarotzen da beste zerbait izatera, ez da erregistro bandik ez duena erabiltzen eta hori nire subjektibitateak egiten du izatea beste liburu bat beste nonbait kokatzen dena nirekiko eta nire realitatearekiko guztiz. Baina euskaraz den pasatzen dugu. Bai. Estandarrean idazten dugu. Igual, berbaren bat, ez da, sartzen dugunean, guretzat diferentea dalako idantzia izakegu zentzua, edo esanahia, edo esangura. Igual, esangurak niretzat esangura intimoago, kariñosoago bat dauka, ez da, hori euskaraz be pasatzen zaigu. Ikusten neurri batean, beti izango da subjetiboa. Horrena dela, nire ustez, itzulpenaren alde zer da ezina gehiago esanez. Horretzen da guztia. Itzulpenaren kontra, uste dut esan behar direla hausak, eta bata, behar naz esaten, hori, ez dugula, monolinguismo hori ez dugula, eta beste guzti bai, eta gu eta apatxeek eta kentxoek ez dugula monolinguismo hori, eta glottofagia egoera batean gaudela, eta beste gauza bat
euskara gauzapile bat itzartzen. Nik ezagutzen dut jendea pasatu duena bizi guztia inork irakurriko ez dituen testuak itzultzen, testu administratiboak, legere batek esan duela, bueno, hori da, alucinantea, baina, gero, ja hasi zen horixe Platero hilo itzultzen, Platero hilo itzuli zuen, horixe, eta ez dut ulertzen zetako Platero hilo itzuli behar duen Cortázar itzuli dala euskerara, ez dut ulertzen, bueno, euskera ekin experimentatzeko, baina esate baterako idazle zelan da naskau Panza Burro, Andrea Abreu. bai, nire ustez, ni 1 metroren aldekoa naiz, Guardia Zibilak ez du euskeraz egiten. Utzi bakean Guardia Zibila, Julio Cortázar eta Panza Burro. Eta administrazioan euskeraz egiten dena, euskeraz egin, eta erderaz egiten dena, eta hemen paiek debekatu dute euskeraz bakarrik izatea dokumentazioa. Eta erderazko dokumentazioa espainola euskerara itzultzea ez da euskalduna egiten diguten mesere bat, da kontrakoa. Sometimiento servidumbre handiagoa da. Eta ni ustez, hori bezan... Zer diozu, euskararako itzulpenen kontra? Ez itzulpenen kontra, esan nahi dut, badaudela prozesu batzuk, udaletxe bateko bilera erderaz egiten da, eta euskerara zertarako itzuli behar da. Ni ustez da gauza absurdo bat, eta antiekonomikoa, eta antikulturala, eta nire ustez da euskararen kontrako desprezio bat. Eta euskeraz egiten dena espainolera itzultzea, nire ustez euskararen kontrako desprezio izan daiteke. Ze da lege bat betetzeko, eta da sometimiento politiko bat. Edozein itzulpen, eta ez da zertan positibo izan. Itzulpenaren kontrako. Maitzen joango gara, ez dakit inork galdera dituen. Hemen irekita tartetxoa galdera botatzen. Gai asko atera dira. Itzul nahi baduzu inora, berririk atera, beratu da, baina. Azkenengoa botako dut, beste inork ideia berrik badu, amaierako tartean altza eskola eta pixka bat itzultzeko abia puntua ditzaki hartu dugun liburura Bilbao hori. Aipatu dituzue anekdota batzuk, baina horrek, liburu hori anekdotek osatzen dutenez, baduzu ezuek ala bereziki kuriosoa egiten zaizuen kontakizunik parketatzeko gai honei dagokiona. Anekdota euskerari buruz, euskera kanpoan? Bai, hori euskal literatura atzerrian eta horrek barne behitzen duen guztia. Bai. Así que han pensado, Gozio, asko perez dut, ez kontatzeko kiko eta lagunak albokoak egorarazi. Bai, Bartzelonan geundela, usue Alberdi eta biok, gure liburuak aurkezten, liburu dena batean. Hasi da, berbetan eta halako baten, non ikusten dugun, usue berbetan ari izan, eta etzan konturatu, eta nik ikusi nuen, anatzetik, bere lekurentz baten, Virginen de Pant. Eta, bai, kuleroak erorrizizkien. Justu eta hori golan, baina, horrela gero, bakizu idolako beto ez ezagutzea, hori be, zango dizut, bai. Ez dut esan nahi, de Pant, etorri da, zer, eta, bueno,
Horre beste sormentimento bat badago, eta, bueno, beste bai. Kontatu historia bat euskararekin zer ikusia daukana inork ez du joan behar naretik ikusten. Historietxe bat, anedotatxe bat, nengoen da herri batean etorri, da neskalaguna neukan erizaina, ezta? Eta joaten zen lanera, eta alako baten hasi zen etortzen arratzaldetan, bera, medico la familia, familia kubritzen zuen nola osasun sistema eta enfermera batek, erizain batek familia horiek bisitatu behar zituen. Kasu sozialak, berak bazeukan kasu sozial bat, arratzaldero bisitatu behar zuena, ordu bete egin behar zuen etxe batean, eta hasi zen burukominekin etortzen arratzaldetan, esaten zuen gizon bat zegoena, ezaera bera errepikatzen zuena behin eta berriro etengabe pasatzen zuen, ordu bat, 2-3 ordu ezaera bera errepikatzen. Eta gainera ezela ulertzen. Eta, baina ez gaixotasun dauka, eta horri diagnostikoa zen ekolaria. Gaur igual ez da existitzen ekolaria esan zuen, eta zer errepikatzen zuen hori, eta hizkuntza raro bat da, esan ziren neskalagunak, eta zelan apellidatzen da gizona eta Mujika, zen ziren. Baina, hori Mujika, ez? Egunero, eta neskau etortzen zen burukuminarekin gau eroz, zuen aguantatzen, ezaera bera errepikatzea, ordu bete aguantatu behar zuen. Eta burukuminarekin etortzen zen, egun baten, nire lantu, linguistak eta zeuden, bertzeak iragarteak eta linguistak etorri, eta zen moduz, eta zan zidaten, zure neskalaguna ezagutu dugu, zer joan gara medikoak eskatu digu identifikatzea ze hizkuntzatan hitz egiten duen gaixo horrek, ezta? Eta zer entzun diozue esan diatori eta bai eta ze hizkuntzatan da, eta ez du identifikatu, eskatu dugu laguntza, beste irakasle batzuk eta etortzea banatik, eta beste bisita bat egin behar diogut hori. Eta, nintzen euskalduna ezin nuen esan Amerika egin esan. Gaurton, hasi zen, pasatu zen denbora, da esan zidat galdetu nien, irakaslean, hilabete da edo, desatzen bai, erabaki dugu. Eta identifikatu dugu hizkuntza, ez dugu identifikatu hizkuntza zehatza, baina badakigu ze hizkuntza familiaren eta zein da bat, eta esan zidaten hizkuntza kaukasiko bat hitz egiten du. Georgianotik ez dakizera hizkuntza horietako bada, erdi tartaroa da, soinua tartaro estiloko da, eta badetu nion zerratik, ezta? Irakasleak Leningradon eta holako Moskun eta ikasitakoak ziren, linguistika ikasitakoa Leningrado, Mosku Unibertsitatean etori. Eta esan zidaten, eske Mujika apellidua hizkuntza horietan campesino da. Hizkuntza Mujik campesino da. Esan zidaten. Eta, esan denbora izango da. Pasatu esan denbora, lagun bat etorri zitzen euskalduna, han zegoen prestatzen edari bat, prestatzen sukaldeak, etorri zen nire
neska laguna, eta nire lagunak esan ziren niri hartu ekarri hau eta hartu hartu eta ekarrirekin esan zuen esaldi bat. Nire neska lagunak esan zuen hori da esaten duen horrek eta 6 hizkuntza hori esaten dugu. Nik esan nien bable. Bable hizkuntza da. Gelditu zen, familian etorri, bable eta gau errepikatu zuen, esaten esan ekarri hori eta hartu horrelako ezabera bat zen. Eta, bueno, gizakoa hil zen anonimatoa, seme-alabek ere, seme-alaba zituen eta familia bai esaten zuen Bizkaino zara, baina seme-alabek ezekitan 6 hizkuntza hitz eginez hil zen, eta egon zen euskarazko ezabera hori errepikatzen, igual 3 urte edo. Bueno, orain bai, ez dakit burutu zuen galderari, tarte honetan, bestelan emango diogu amaiera inguruari, inork atletik ikusi nahi badu oraindik denboraz. Eskerrik asko zibiri tortzearen, tartea gurekin partekatzearen, eta eskerrik asko noskillo zera eta alaine. Euskaltegiari nola ez, Euskaltegiari areto duztearen, eta besteari, bai, hor, Nueva Yorkera edo eskerrak, egazkinez. Eskerrik asko.